Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Katalin Arrieta, Gernikan Basim Samin Kaware, Muhammad Malki, Musa Habib, Naka Jazad Mahmoud. Baina ez dakit hitza zein dan, potentzia etxipena, mina, batez ere mina, baina egia esan da, sorpresa gehiagire ez nuen hartu zergatik. Nahiz eta sueten ofiziala izan, bitarte guztiotan Israel jarraitu zuen bere bonbardaketak egiten. Por supuesto que ha mentido, no ha cumplido la palabra y que lo que quiere es exterminar al pueblo palestino. Tanto como raza como territorio, quieren dejarles, no sé, en la nada. Baina agintariak askotan eta beti demostratu izan dua, muitzen dien momentu bakanetan izaten da herritarrak bultzatzen ditugunen. Eta herritarrak denak esaten du, ez da onartzeik, baina zerbait gehiago egitea autogula. Badakigula ez da gure eskuetan, bakarrik, baina zertxo gehiago agian bai. Hemen badagoela herri bat, hemen badagoela Euskal Herria bat, beraiekin elkartasuna adierazten duena, Palestinar herriarekin eta palestinarrekin, eta berriro ere babesa emango diogula herri moduan. El sentido común y la humanidad, que no solamente son ideas políticas, los derechos humanos están masacrando al pueblo palestino. Exclusivamente eso, no es política, ni de derechas ni de izquierdas, es el sentido común, como seres humanos, nada más. Badela ordua honen gainean erabakiak egitzeko, ekintzak behar ditugula eta benetan aurrera urrats sendoak eman behar direla, atzera urratsak eman ez daitezen eta behin betikoz honi konponbide bat bilatze aldera ekintzetan sartzeko unea dela. Gure malkoak ere, beraiek nahikoak izango dituzte, baina gure malkoak ere hor daudela. Baina malkoak izan behar dute rebelatzeko keinu bat eta ez bakarrik egoteko zai. Boikot Israel! Palestina askatu! Boikot Israel! Palestina askatu! Israel hiltzaile! Europa laguntzaile! Israel hiltzaile! Europa laguntzaile! Palestina askatu! Palestina askatu! Palestina askatu! Palestina askatu! La sociedad vasca no desistirá. Seguiremos con la denuncia, la solidaridad y alzando la voz de forma unitaria. Asimismo, anunciamos de dos nuevas iniciativas que ya hemos puesto en marcha. El próximo 29 de marzo, sábado, realizaremos un acto solemne con los diferentes partidos políticos, sindicatos y agentes sociales para trasladar a la sociedad vasca una declaración unitaria, transversal y lo más contundente posible. Asimismo, hacemos un llamamiento para que el día 8 de abril, martes, se lleve a cabo un día de movilización nacional, un día de movilización en toda Euskal Herria. Eta irmo adierazten dugu, behar den guztietan, jarraituko dugula salatzen Israelen bihotz gabeko gerra politika sionista genozida eta berarekin bat egiten duten ororen konplizitatea. Palestinaren borroka, justizia unibertsalaren aldeko borroka da. Genozidio ororen aurkako borroka da. Giza eskubideen eta herrien eskubideen aldeko borroka da. Gutako bakoitzaren eta gure seme-alaben etorkizuneko munduaren borroka da. Euskal Herritar guztiei dei egiten diegu mobilizazioei adi egoteko. Ez kentzeko begirada Palestinatik. Jarraitzeko hemendik salatzen
eta konponbidearen aldeko bidea zabaltzen. Batek loturik deino ez gara libre izango. Batek gozez diraueño ez gara gu asetuko. Palestina zure etxe birrinduak gure etxeak dira. Zure aur bakoitza gure etorkizuna. Zurakin goaz ibaitik itsasora, duintasunaren bidean. Ez zaitugu inoiz bakarrik utziko. Gora Palestina askatuta!